Ostegun izena hasiera. Explosión. Ilusioa, poza eta bizitzeko gogoa. Eguna bizitzeko gogoa, disfrutatzeko eta zuku guztia atatzeko gogoa. Elkarte hauen lasai ikusteze, baina hemendiken 3 ordua o 4 ordua, pues bazkarik, gozarik, denak alkarrekin batea. Aurre, egun importantena, politxena. Uste egun gizena, mote, eharra pasako juta. Batez ere nik uste dut, eguardeko 12etan botatzen den txupinazoa bezala, txampan botella bezala, esferbezentzia, ilusioa bizitzen den eguna. Giroa beak, kalenda hon girok, leku guztietan dau jendea, dantzan, txaranga talde baten, bestea. Laurogeita 8ko txaien azegea, bueno, karnabeta, klaro. Bai. Eta 2009 arte. 9 arte. 22 urten ateak gea, San Francisco, gehienetan, artxibon. Ez, gu karrozatan, dirua ezerrez. Baina telatan, eta gure denboa jausten. Lehenengo relleno pixkatekin ateatze ginen, eta urte pasa... Ja lortu gendun. Relleno igabe ateatzea. Ana, gure Ana. Bai, oso alaia muy fiestera eta oso lagun ona. Oso ona.